Kaixo egunon, ongi etorri danoi, Maialen Kano naiz, Mondragon Unibertsitateko ikasle ohia, eta aurten, ate iriki berezi hauetan parte hartzeko aukera izan dut, eta hortaz ongi etorri danoi. Lehenengo pausua eman dezute ez, ate iriki hauetan parte hartzen, pentsatzen dut pixka bat zuen burua ingenieritzaren alorrean edo ikusten dezutela etorkizun batean, eta pauso hori eman nuen nik ere orain dela zenbait urte. Hasiera batean Goierriko kampusean ingenieritza mekanika ikasi nuen, 4 urtez, eta ondorengo 2 urtetan ingenieritza industriala egitera animatu nintzen Arrasateko kampusean. Esperientzi politia, nik behintzat oroitzapen ona ditut, eta egia esan ez naiz bat ere damutzen ikasitakoaz, gaur egun horri esker dudan lanagatik, ez? Azken 2 urteetan Mondragon Unibertsitatean Arrasaten egon nintzenean, lan alternantzia aukeratu nuen, eta horri esker ere ez soilik kasketetan edo parte teknikoa edo teorikoa garatzeaz gain, ez? Praktikoa ere garatzeko aukera izan nuen, eta beraz profesionalki ere zerbait ikasi, eta lan mundura begira pixkat prestatzeko aukera izan nuen. Gaur egun ikusten dezuten bezala, INE Renovables enpresan lan egiten dut. Orain dela 5 urte erdi hasi nintzen hemen lanean, Olaberrin kokatutako enpresa bada, 1974 urtean sortutakoa, eta gure lan printzipala edo, bai industriarentzako edo energia berriztagarrientzako sistema hidraulikoak hornitzen ditugu. Gaur egun dakizuten bezala edo, behar bada pandemia egoera honetan entzungo zenuten bezala, energia berriztagarriek geroz eta garrantzi gehiago dute, izan ere Europa maila eta mundu mailako gobernu asko bultzatzen ari dira karbono dioxido emisio hori jaistera, eta horretarako, azkenen erregai fosilen bidezko energia erabili ordez, energia berriztagarrien bidezko energia hori ari dira bultzatzen, ez? Eta zentzu horretan, INE hemen Goierri mailan, ez? INE, Laulagun, Indar besteak beste bezalako enpresak garrantzia hartzen ari dira. INE Renovables naiz eta hemen Olaberrin egon printzipala, xede nagusia, mundu mailan ere zabalduta gaude, edo zabaldu ditugu gure plantak, fabrikazio plantak, eta horien artean adibidez Brasilen, Estatu Batutan, Indian eta Txinan ditugu fabrikazio plantak. Azken finean, mezu garrantzitsu bat teknologiaren inguruan ingenieritza printzipala hemen daukagu, Olaberrin, beraz garapen guztiak eta proiektu berri guztiak hemen egiten dira, eta gainontzeko filialetan dituguna batez ere fabrikazio, produkzio aldetikan dauzkagu plantak. Baina, esan bezala, burua edo ingenieritza guztia, garapen guztia hemen egiten da. INEk egin duen bezala, beste enpresa askotan gertatzen ari da berdina, ez azken finean ingenieritza sede zentralean zentratzen da, eta mundu mailan zabaltzen ari dira fabrikazio plantak, azken finean bezeroaren gandik gertu egon, eta era horretara baita transporteari dagozkion kosteak eta jaisteko. Horrekin ze mezu esan nahi nizueke, o transmititu nahi nizueke, azken finean ingenieritzak ez duela, ingenieritza mantenduko da etorkizun batean ere, eta horretan zuek zarete garrantzitsuak, azken finean ingenieritza ikasten dugun horik. Beraz, zentzu hortan animatu egin nahi zaituztet. Eta garrantzitsuare, azken finean hemen Goierri mailan enpresa pila badaude, eta enpresa hauetan lan egiten duten ingenieriak, azken finean, hemen gertu dauden unibertsitatean ikasitako ingenieriak dira. Eta horietan, azkenen Mondragon Unibertsitatea da adibide nagusia. Goierrin ikusiko duzuten bezala, azken finean aldamenean ingenieritza departamentu eta
edifizioaz aparte, aldamenean tailerrak daude, goi mailako graduak ikasten diren tailerrak, eta bertan praktikak egiteko aukera paregabea da. Azken finean, nik ikasten nuen garaia behintzat, irakasleekiko tratua oso gertukoa zen, eta horrek ere, azken finean, bai ikasteko eta bai edozein zalantza edo galdetzeko, azken finean gertuketasun tratu hori asko eskertzen den zerbait da, ez? Beraz, horixe, nire aldetik animatu ingenieritza ikastera, etorkizuna ere, azkenen ingenierien esku dago, asko dago garatzeko, azken finean, hemen energia berriztagarrien kasuan, garapen asko egin dira, orain arte adibidez gure kasuan, ez? Eolikoen kasuan, orain arte garapen gehientsuenak onshore mailako produktuak izan dira, baina orain ja itsaso mailan ere hasi gara eolikoak txertatzen, ez? Eta hor ere asko dago garatzeko, asko dago hobetzeko, beraz, horixe, animatu ingenieritza ikastera, ez zarete bat edamutuko, animo eta zorte hon. Eskerrik asko.